Bai prestakuntzan eta bai eguneko ekitaldien bilakaeran, peinekin batera egingo dugu era bat. Eguerdiko ordu batean, hemen egingo dugu ekitaldia, eta berriz zezen plazan minutuko isilaldia gordetuko da, eta zezenketa bukatu ostean, pankartak tolestatuekin, berriz ere ilarrira etorriko gara, eta ja hemen arratsaldean peinek egingo dute bere omenaldi xumea baita ere, egun orain dela 44 urte gertatutako eraso sarraski ikaragarri horren salaketa eta protestakin jarraitzeko. Beti Iruñeko herritarrak oso fidelak izan dira itzordu honekin, eta bueno, animatzen ditugu horrela jarraitzea. Herritarrei esker mantendu da Iruñean eta Nafarroa osoan gertaera hoien salaketa eta eman diren aurrera pauso nahiz txikiak izan. Orain dela bi aste gurekin izan ginuen Julieta Bandirali. Bueno, Argentinako kereilari nolabait atxikimendua edo eman zioten instituzioekin elkartu zen. Handik egun batzuetara, Bruselesera joan ziren baita ere, eta han baita ere, hango beste foro horretan, salatzeko, nola mantentzen den, inongo zigorra eman gabe gertaera horien inguruan. Hau da, guk talde bezala egia berreskuratzen alegin du gara, eta nik uste dut egi soziala erabat lortua dagoela, beste gauza bada egi judiziala eta errekonozimenduaren urrats horiek, ez? Momentu kritikoan gaude, ez dezagun ahaztu datorren astean badoala parlamentura memoria demokratiaren legea. Egiten dugun balorazioa laister ezagutuko duzue, baina nahiz eta aurrera pauso batzuk eta bueno, esanguratsuak egon, garrantzitsuena justiziaren atala ez da kontutan hartzen, eta ez dire aurrera pausoak ematen lege honekin.